Hau dugu Vladimir Fock, fisika errusiarra, Errusia eskolako fisikaria, eta bera jaio zen San Petersburgon eta bere bizitza akademiko osoa Errusian eman zuen. Ikusten duzuenez, 20. mendeko fisikaria da, eta agian bere ekarpen nagusienetarikoa izan daiteke Hartree-Focken ekuazioak. Izatez, Hartree-Focken ekuazioak gaur egun asko erabiltzen dira atomoetan dauden elektroien energia mailak eta uhin funtzioak kalkulatzeko. Baina ez da bere ekarpen bakarra, baditu beste ekarpen interesanteak. Lehenengo eta behin, hemen ikus dezakegu beste argazki honetan ikus dezakegu St. Petersburgon izan zen beste kongresu batean, hau da Hartree-Fock bera, eta ez dakit beste hau ezagutzen duzuen, hau da Dirac handia. Izan dugunez, bere ekarpen diferenteak izan beste arlotan izan zituen, adibidez, oso aipagarria da, nola 1926an, bera garatu zuen gaur egun Klein-Gordonen ekuazioa ezagutzen dana. Klein-Gordonen ekuazioa, ez dakik goratzen baduzue, hori da Schrödingeren ekuazioari dagokion adierazpen erlatibista. Eta hori garatu zuen, justu Schrödingeren ekuazioa, bere ekuazioa atera bezen laster, 1926an. Tamalez, justu urte berean, edo, Gordon eta Kleinek, bere ekuazio hori garatu zutela, eta gaur egun Klein eta Gordonen ekuazio bezala ezagutzen da. Hala eta guztiz ere, bere ekarpen nagusia bezala ere kontsidatzen dugu. Baina ez bakarrik mekanika kuantikoan ere, baita erlatibitate orokorran ere ekarpen importanteak izan ditu. Orduan, zer esanik ez, Vladimir Fock ere fisikari oso ezaguna eta importantea izan zen 20. mendean.